Ander, adimen gaitasun handiko ikasle bazan, beste ikastetxe batetik etorri da urten. Ikastola honetan oso harrera handia eta oso on egin digute eta beti laguntzen ari zaizkigute. Bere gurasoen kezka handia zan, ez zitzaiola erantzuten behar bezala aurreko ikastetxean eta bera normalean klasean leno aspertu egite zan. Lehenik eta behin eta helburua da umea emozionalki ondo egotea, gustura egotea eta erantzun egoki bat ematea, kasu honetan ere era individualizatuan. Asko hitz egin genuen aldaketari buruz eta bera oso ados zegoen aldaketarekin. Ikaslei esan zitzaien ikasle berri bat datorrela. Zaie ikaslei adimen gaitasun handi buruzko ezer adierazi, azkenean da ezaugarri bat. Lagunak oso azkar egin zituen, oso ondo moldatu da. Lehenengo umea ezagutu behar genuen, lehenengo hilabetea pasatu genuen pixka bat tanteatzen bere gaitasunak norainokoak zian. Zuzendariak hasieratik asko lagundu zigun, PT-ak ere naroa da eta naroak ere asko lagundu digu hasieratik. Berarekin lantzen dena da sakontze lantze bat. Eta egia esan aurten oso motibatuta eta oso gustora datorrela ikastola. Beti ere laguntza eskaini izan zaie, ba, atzetik datozen ikasleei, beragoti datozenei, inoiz ez da goragokoei begiratu, ez? Eta beraiek ere atenditu behar ditugu. Ba, animatu daitezela aldatzea, beti nik uste aldaketak oso ondo datoztela eta egia esan gure esperientzia oso nahi izan dela hasieratikan eta aldatzea oso ondo torrezta ikula denoi gainea.